Berriz 4 urte geroago eta pandemiak eragindako 2 urteko etenaren ondoren makina erramintaren 2 urtekoak industria uztaren alerik onenak bildu ditu bek erakusta azokan. Bertaraturiko enpresek diote azokak beharrezkoak direla balio handiko produktuak saltzeko garaian aurrez aurrekoa ematen duen konfiantza ordezka ezina delako hala ere eta azokarik ez egon arren euskal sektorearen ekoizpenak 20% egin zuen goraiaz eta 2 urtekoak olatu hori hartu eta luztatu nahi du. Dena den guztia ez da ederra, ziurgabetasuna bolo-bolo dabilen hitza da, eta denek ez dute argi irabazi marginei eutsi ahal izango dieten. Arratsaldeon guztioi, Iñigo Urkullusko Jaurlaritzako lehendakariak inauguratu zuen atzo nazioartean horren garrantzitsua den azoka hau eta ziurtatu du makina erreminta euskal industriaren ADN-aren parte dela entzun dezagun. Makina erremintak euskal industriaren DNA osatzen du. Makina erremintan Europako 3 ekoizle handienen artean gaude eta munduko 9. gara. Gure ekoizpenaren 80% baino gehiago esportatzen dugu. Gurean gaur magazina berriz Itziar Kortez, Elhuyarreko hizkuntza eta teknologia koordinatzailea izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa. Elhuyarrek adimen artifiziala erabilita enpresak laguntzeko helburua du eta horrek enpresen lehiakortasunean duen eraginaz aritu da gurean Kortez. Enpresentzat orokorrean digitalizatzeko edozein prozesu digitalizatzeko adimen artifizialak asko laguntzen du noski. Guk hizkuntzan aplikatutako adimen artifiziala ikertzen dugu eta horrekin lotutako proiektuak eta zerbitzuak ematen ditugu. Kasu horretan, adibidez, nazioartera begira dagoen hemengo enpresa bati primeran datorkioke horrelako tresnak edukitza eskura, edo alderantziz, nazioartean arrakasta duen enpresa bat ona etorriko balitz, adibidez, hizkuntza teknologiek asko lagunduko liokete digitalizazio horretan sartzen. Gizarte arlora salto polemika apaldu nahi izan du Gotzone Sagardui, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak lehen mailako arretaren udako ikastaroa inauguratu zuen atzo goizean Bilbon eta bertan berretsi zuen Osakidetzak badaukala profil profesional batzuen falta, baina ateak irekita dauzkala lehen arretan lan egin nahi duen profesional guztientzat. Eusko Legebiltzarrean azalpenak ematera joatekoa dela ere esan zuen sailburuak, hitzaldia baino lehen Onda Basque Irratian egin zioten elkarrizketanaren hitzetan, ezin da esan Osakidetza eraisten edo murrizketak egiten ari denik, horregatik sindikatuei eskatu zien bertan bera utz zitzatela hilabete honetarako antolatu dituzten mobilizazioak. Para nada se va a privatizar nada. No entiendo de dónde han salido esas afirmaciones, porque tanto en la atención primaria como en lo que entendemos por especializada, en ninguna de ellas hay ni plan de recortes ni plan de privatización. Seguimos manteniendo una atención primaria en cercanía y seguimos después complementando esa atención con nuestra red de hospitales en Osakidetza públicos. Aita Mari erreskate ontziak 11 pertsona atera ditu ondoratzear zegoen txalupa batetik gaur goizaldean Mediterraneo itsasoan goizeko 5 jaso dute abisua eta 6 topatu dituzte. Onik topatu dituzte gainera ontzian zeuden migratzaileak abisu eman diete haiekin batera beste ontzi batzuk ere abiatu direla Libiatik eta oraindik haien peskizan daudela jakinarazi dute. Ekainaren 6an abiatu zen Aita Mari Balearretatik Mediterraneo itsasora eguraldi onarekin batera ugaritu egiten baitira Afrikatik irten ohi diren ontziak, sarri jendez gainezka eta baldintza kaskarretan, haien erreskatean jarduten du euskal ontziak. Eta kulturarlora salto kanterri euskaraz kantatzen duen herria ikastaroa abiatu dute Oiartzunen uztailaren 11an eta abiatuko dute. Oiartzunen uztailean 11an eta 12an euskarazko kantagintzaren inguruan ariko dira. Fermin Etxegoien, Anari, Txaro Borda, Intza Orbegozo, Imanol Epele eta Jon Maia Oiartzungo udalak kantagintza elkartak eta ahotsenak antolatu dute ekimena. Eta nola ez dela xaritu da xetasunez gurean Gotzon Barangeran entzun. Kanterri da, kanterri euskaraz kantatzen duen herria, du izenburua ikastaroak eta egitasmoak, eta da ikastaro bat euskarazko kantagintzaren ertz eta alderdi guztiak aztertzeko, hoien inguruan gogoeta egiteko, modu teoriko eta praktiko batean, eta euskarazko kantagintza balioan jartzeko. Bestaldetik aurten Artzinigak 750 urte betetzen ditu
hiribildu bezala, hain zuzen ere 1252an Alfonso Amargarrenak sortu zuen. Aurten herritarrek ekitaldi kultural desberdinak antolatu dituzten urte hurren jai giroan ospatzeko, eta Unai Gotxi Artziniagako kultura zinegotziarekin bildu gara, bertan egingo diren jarduerako beto ezagutzeko. Artziniagak aurten 750 urte betetzen ditu hiribildu bezala. Ospatzeko lehendik egin genuena izan zen jendea bildu eta kontseilu bat sortu, ospakizun hau nola bideratu nahi genuen erabakitzeko. Eta azken finean Artziniagak kultur eta kirol mugimendu asko daukan herria da, hiribildua da, eta ekintzak atera ziren, eta gehien bat herriak proposatuta herriarentzako. Frantziako ezkerrak amestutako agertokia utzi dute Frantziako Asamblearako bozek. Nupes koalizioak emaitza onak lortu ditu Frantziako estatuan eta parekatua gelditu da Emmanuel Macronen Asamble koalizioarekin. Bien artean lehia izango da bigarren itzulian, erabat kontrakoak diren bi proiektuen arteko talkan. Lehen itzulian izandako emaitzen proiekzioak Macroni gehiengo bat eman liezaioke, baina datorren igandean lehen itzulian bozkatzera joan ez den jendea mobilizatuko dela irudika daiteke. Hala, Macronen aldekoak burumakur agertu dira telebistan, Frantziako ezkerrekoak iluzioz. Ea irudiak ikusi daitezkeen jarraitzeko, izan ere Lapurdin, Nafarroa berean eta Zuberoan pareko irudia utzi du hauteskundeen lehen itzuliak. Igandean Asamble eta Nupes lehiatuko dira. Ipar Euskal Herriko 3 hautes barrutietan Euskal Herria baik emaitza onak lortu ditu, baina boz kopuruan handitu bada ere ez du hautagaietako bat bigarren itzulira pasatzeko helburua lortu. 11.778 bost lortu zituen 2017ko bozetan, 16.785 bost lortu ditu. Aurten igoera nabarmena dena, hala Euskal Herria baik hautagaien programaren arabera bozkatzera deitu ditu hautesleak bigarren itzulirako boto kontsigna zehatzik eman gabe. Parte hartze apala izan dute aurten ere Frantziako Asamblearako bozek. Lapurdin, Nafarroa berean eta Zuberoan herritarren kasik erdiak ez dira bozka lekuetara agertu. Gainera bada datu bat alarma gorriak piztu dituena, izan ere eskuin muturrak asko ugaritu du bozko purua aurten Ipar Euskal Herrian. Lerroburuekin amaitzeko berriz Bruselak esan du kaltegarria litzatekeela Londresek protokoloa bere kabuz aldatu nahi izatea. Europako Batasuna eta Erresuma Batua 2020ko urtarrilean dibortziatu ziren eta akordioaren zutarrietako bat Ipar Irlandako protokoloa da, bi aldeek negoziatutakoa. Londres baina inoiz ez da eroso sentitu mekanismo horrekin eta horren alderdi batzuk alde bakarrez erreformatzeko bidea hasi du. Hain zuzen ere Erresuma Batuko gobernuak protokoloa aldatzeko lege proiektuaren tramitazioa hasi zuen atzo Komunen Ganberan eta Erresuma Batuko atzerri ministroak erregistratu eta aurkeztutako lege proiektuak esportazioetan planteatzen du aldaketarik handiena. Proposatutakoaren arabera Britainia handitik Ipar Irlandara esportatzean Erresuma Batuko eta Europar Batasuneko arautegien artean aukeratzeko aukera edukiko lukete. Enpresek erreformak planteatzen du gainera Europar Batasunaren justizia auzitegiari begirale rola kentzea Ipar Irlandako barne merkatuaren funtzionamenduan. Bruselak ez du gogo honez hartu Boris Johnsonen ministroaren kabinetaren mugimendua antzera, Ipar Irlandako Asambleako gehiengoak gutun bat sinatu du Erresumatuko gobernuaren lege proposamena arbuiatuz. Eta astearteko lerroburuak horrela heldu die eguneko argazkiari. 4 urte geroago eta pandemiak eragindako 2 urteko etenaren ondoren, makina erramintaren 2 urtekoak industria uztaren alerik onenak bildu ditu BEK erakusta azokan estilanago. Horrez gain, abian da makina erremintaren nazioarteko bihurteko azoka BEKen gaurtik hasita ostiralera bitartean 28 herrialdetako 1.456 enpresa izango dira beren produktuak eta berritasunak erakusten. Euskal Herrian horren garrantzitsua den makina erreminten azoka bueltan da Barakaldoko Bilbao Exhibition Centerren. 2 urtez pandemia dela eta bertan behera geratu ondoren ekin dio jarduerari berriro bienalak. 2 urteko honek etorkizuneko industria honen erakusleioa hartuko duela adierazi du Iñigo Urkullu lehendakariak makina erremintaren nazioarteko bienalaren inaugurazioan. Ahalmen handiko herria gara. Manufaktura industria lehiakorra duena, merkatu globalean presente dagoena eta presentzia hori areagotu nahi duena. 2 urteko hau da horren frogarik argiena.
Industriaren itzordurik nagusienetako bat itzuli da bekera. Edizio berriak 28 herrialdetako 1.400 erakusketari baino gehiago, 3.400 makina, produktu, zerbitzu eta berrikuntza baino gehiago, estatuko eta nazioarteko 230 hizlari eta gonbidatutako 300 erosle handi baino gehiago izango ditu. Datuak adierazgarriak dira eta lehen mailako industriaren erakusleioa da. Makina erremintaren azoka indarturik itzuli dela baieztatu dute. Negoziorako askotariko aukerak eskaintzen dituen merkataritza harremanetarako tresna gisa bertsiorik onena eskaintzeko. Enpresek funtzionamenduan dauden makinen edapen handia egin dute beken, jendaurreko aurkezpenean. Makina erremintak euskal industriaren DNA osatzen du. Makina erremintan Europako 3 ekoizle handienen artean gaude, eta munduko 9. gara. Sektoreak oro har bere ekoizpenaren 190 baino gehiago esportatzen du, eta kualifikazio handiko 16.000 pertsonari baino gehiagori ematen die lana. Lehendakariak esan duenez, euskal industriaren etorkizuna abangoardiako makina erreminta bada, teknologikoki eta digitalki lehiakorra dena. Makina erremintaren 31. edizioa da urtengoa eta ekainaren 17 arte ostiralera arte eskaintza handia izango da Barakaldoko beken. Ekonomia arloko kontuekin jarraiki, arabara goaz Mercedes-Benzek Gasteizen duen lantegian ekainaren 30 arte indarrean dagoen aldi baterako enplegu erregulazioko espedientearen epaiketa izan dago izunetan, sindikatuek salaketa jarrita gero. Hala enpresa batzordaren gehiengoak agerraldia egin du astearte honetan Justizia Jauregian eta bertan ELA-LAB eta SK sindikatuek euskal industria nagusiko hitzarmenaren negoziazioa zein honetan dagoen azaldute eta akordio hori sinatzeko plantillako ordezkariei presioa egitea leporatu diete erakunde publikoei. Izan ere, akordio hori funtsezkoa izango da multinazional alemaniarrak Arabako lantegirako iragarritako 1.200 milioi eurotik gorako inbertsioa gauzatzeko. Gauzak horrela mobilizazioak ere iragarri dituzte beharginen ordezkariek estilan hau. Lantegi Gasteiztarraren zuzendaritza eta batzordeak atzo bildu ziren hitzarmenaren negoziazioaren ingurukoak zehazteko, baina aurrerapenik ez da eman eta gaurko beste bilera bat espero da. Zentzu horretan enpresak langileei malgutasun handiagoa eskatzen diete 1.200 milioi euroko inbertsio handiarekin aurrera egiten jarraitzeko. UGTren arabera enpresak ez ditu langileen aldarrikapenak asetzen eta kontzentrazioa deitu dute asteazkenerako ordu batetik 3 lantegiaren sarreretan. Bestalde, ELA-LAB eta SK sindikatuek langile guztiei zuzendutako batzarra deitu dute. Oso argi daukagu, egin duen azkenengo eskaintza eskasa dela, hori ez dugula sinatuko, eta espero dugu inor ez sinatzea, eta LAB, ELA eta SK biharko deitu dugu asanblada bat, orokorra ez dena izango, beste sindikatu guztiek ez dutelako asanblada orokor bat egin nahi, ez dakigu haien postura duten azaldu nahi edo beldurragatik den, eta biharko ditu dugu asanblada orokor bat, bertan mobilizazio batzuk iragarriko ditugu, edo behintzat asanbladak onartzea zer egin behar dugun hemendik aurrera, ezin dugulako onartu enpresak negoziazioan egiten ari dena. Zoritxarrez munduko leku bakar bat ere ez da plastikoen kutsaduratik gelditzen ozeanoetan hondakin uharteak daude eta itsasoen lekurik sakonenetan ere plastiko arrastoak aurkitu dituzte. Orain detektatu berri dute Antartikako elur erori berrian ere plastikoen zati txikiak badaudela, mikroplastikoak alegia. Lorea Flores Greenpeace Euskadiko koordinatzailea izan da gurean gaur eta aurkikuntzaren dimentsioaz mintzatu da entzun. Dimensioa ikaragarria, ez? Bai elur freskoa, baina lehenago ere Greenpeacek ere 2018an egin zuen ikerketa batean ikusi zuenan elurretan zein Antartika inguruko uretan haitz ohikoak zirela olako osagaiak, ez? Eta hori Antartika bezalako, ez? Lurralde urrun batean pristinoa konsideratzen zen orain arte, hor ere ikusten dugu nola gizakiaren aktibitatea den inpaktuak ere iristen dut. Hain zuzen ere Canterbury Unibertsitateko ikertzaileek egin dute aurkikuntza, 19 gune aztertu dituzte eta 29 partikula aurkitu dituzte urtutako elurlitro bakoitzean. Adituek uste dute mikroplastikoek zuzenean eragingo diotela elurra eta izotza urtzeko prozesuari. Udane Arbeo. Gizakiaren arrastoa Antartikara ere heldu da. Zientzialariek lehen aldiz aurkitu dituzte mikroplastikoak Antartikako elur erori berrian.
Zelanda Berriko Canterburyko Unibertsitateko ikerlariek Antartikako 19 gunetako lagina jaso dituzte, eta horietako bakoitzak plastiko zatitxoak zituen. Mikroplastikoak material plastikoen higaduratik datoz, eta arrozale bat baino txikiagoa dira, batzuetan begi hutsez ikustezinak. Esaterako guk askotan soinean daramatzagun arropak sintetikoak dira, plastikozko jatorria dute, eta horiek ere erabilerakin fibrak askatzen doaz, eta fibra horiek ere mikroplastikoak dira. Beraz, ez dute jatorri bakarra, baina bai dutena amankomunean neurri txikikoak direla, eta zenbat eta neurri txikiago eduki, orduan eta mota guztietako izakietan barreiatzeko edo zabaltzeko aukera gehiago, eta ondorioz kaltenen bat eragiteko aukera gehiago. Ikertzaileek Antartikan 29 partikula aurkitu dituzte urtutako elur litro bakoitzean. 13 plastiko mota identifikatu dituzte eta laginen 180 etileno politereftalatzkoak aurkitu dituzte. Horiek plastiko eginiko botila leunetan eta ungintzan erabiltzen dira gehien bat. Identifikatutako mikroplastiko horien jatorria bertako ikerketa zientifikoen guneak direla adierazi du Alex Sabes ikerlariak The Cryosphere zientziari buruzko aldizkarian. Orain arteko ikerketetan aurkitu izan dute mikroplastikoa Antartikako itsas izotzean eta azaleko uretan, baina elur freskoa topatzen duten aurreneko aldia da. Ia Zientzien Akademia Nazionaleko prozesuetan argitaratutako ikerketa garrantzitsu batek dio mikroplastikoak mundu osoan zehar ari direla edatzen, askotan hautsak, haizeak edota itsas korronteak garraietzen dituztela. Horren adibidetza dugu 2020an ikertzaileek mikroplastikoak aurkitu zituztela Everest mendiaren gailurretik gertu. Itsaso sakonetan ere aurkitu izan dira. Zientzialariek diote kutsatze honek eragin lokalak eta zabalagoak izan ditzakela, gizakiongan ere esaterako. Duela pare bat hilabete gizakien odolean atzeman zituzten mikroplastikoak lehenengo aldiz. Ondorio kaltegarriak eragiteko potentziala dute medikuen arabera, zelula heriotza eta alergia erreakzioak barne. Ume txikiei, amaik titia ematen dieten esnean ere, jada trazak edo somatzen direla. Testuinguru honetan ohiturak aldatu behar direla dio eguzkiko kideak, plastikoak sortzari utzi eta horrela horiek galarazi. Mikroplastikoen aurrean ordea ez du irtenbiderik ikusten eta arazo larria dela esan digu. Bestaldetik Eusko Jaurlaritzak Arabarako, Bizkairako eta Gipuzkoarako berotegi gasen isurketen inventarioa aurkeztu du eta emandako datuetan argi azaltzen da pandemiak etaren ondoriozko itxialdiak zer eragin izan duten isurketetan. Datuen arabera 2020an berotegi efektuko gasen isurketa 12% murriztu zen aurreko urtekoarekin alderatuta. Eusko Jaurlaritzaren eskutik IOE Sozietate Publikoak urtero argitaratzen duen Euskal Autonomia Erkidegoko berotegi efektuko gasen isurien azken inventarioak beherazko joera berresten du lurraldean. Dagoeneko 2030erako helburuak lortzeko markatutako bidearen azpitik dago. COVID-19 pandemiak eta hortik eratorritako murrizketek beherakada handia eragin zuten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako berotegi efektuko gasen isurietan. Txostenaren arabera 2020an berotegi efektuko gasen isurketak 12% murriztu ziren Euskal Autonomia Erkidegoan, 2019arekin alderatuz. Pandemiaren une zaienetako murrizketen ondorioz gertatutako bat-bateko beherakada dela adierazi dute. Antzemandako murrizketa historikotzaio dute IOBeko zuzendari nagusi Alexander Botok eta Energiaren Euskal Erakundeko zuzendari nagusi Inigo Ansolak. Datu horiek Europa osoan izandakoen antzekoak dira, izan ere maiatzaren amaieran argitaratutako isurien inventarioaren arabera 11% murrizketa izan da. Hala ere, Autonomia Erkidegoak irmo eta argi mantendu du beheranzko joera bertako isuriei dagokienez. Alexander Botok azaldu duenez 1980ean 21 milioi tona CO2 isuri ziren, eta hurrengo urteetan ere gora egin zuten isuriek. Joera horren gailurra 2005an izan zen, urte hartan 25 milioi tona isuri ziren. Geroztik baina isurketek beherantz egin dute etengabe, 2019an 18,2 milioi izan ziren, eta 2020an berriz 16,4. Murrizketa 120koa izan da 2005etik. Testuinguru honetan ingurumen jarduketarako sozietate publikoak azpimarratu du deskarbonizazio prozesuaren bilakaera positiboa dela. Isurketak eragiten dituzten sektoreen artean garraioan nabarmendu dute Botok eta Ansolak. Isuri guztien 25% sektore horrek eragindakoa dira, eta dagoeneko industriak baino berotegi gas gehiago isurtzen du. Batez ere errepide bidezko garraioak. Horretan eragiteko beharra azpimarratu dute.
Eta kulturarlora jauzi Arabara goazkan ere bertako bertsolari txapelketak irabazlea du dagoeneko, ez da, Esti? Dagoeneko jakina da Peru Abarrategi izan dela Arabako bertsolari txapelketaren txapelduna, Manes Agirrerekin buruzburukoan ibili ostean Serapio López Ortueta bertsolariak entregatu dio txapela eta merezi duen moduan Araba zaintzeko aldarria egin zuen azken agurran. Bertsolari gazte eta veteranoen arteko ikuskizuna izan zen larunbatekoa eta irrikideak izan ziren nagusi, izan ere 6 bertsolarietatik 4 Aramaiokoak izan dira. Arabako bertsozale elkarteak ere valorazioa egin du, valorazio positiboa egin du txapelketaren inguruan. Bueno, valorazio oso positiboa, ez? Jende mordoska bat bildu genuen Biltzar Jauregian ekainaren 11 izateko, bai, eta 1000 plan egoteko eta hondartza, mendia eta denerako planak izateko. Oso pozik alde horretatik, eta bertxokaletate eta eman zen lehiaz ere oso pozik, eta, bueno, dena ondo joan zitzaigun. Iritsi da azkenean Arabako bertsolari txapelketaren 15. edizioaren finala, eta Peru Abarrategik eraman du txapela. 608 punturekin, Peru Abarrategi Sarriarendia! Europa Jauregian izan da hitzordua larunbat arratsaldean eta 600 pertsonen aurrean aritu dira irabazleaz gain Manes Agirre, Paula Amilburu, Oiane Perea, Xabi Igoa eta Iñaki Binaspre bertsolariak. Manes Agirrerekin buruzburukoan aritu ondoren gazte aramaioarrak 1982an lehen bertso eskolen sortzailetako bat izandako Serapio López Ortuetaren eskutik jaso du txapela. Herrikideak izan dira nagusi oholtza gainean, izan ere 6 bertsolaritik 4 aramaiokoak dira. Horrez gain, bertsolari gazte eta veteranoen arteko ikuskizuna izan da larunbatekoa, eta Abarrategik merezi duen moduan zaindu ezazue Araba aldarrikatu du azken agurrean. Gu ere euskaldun gara, beraz konpleju guztiak, doazela pikutara, ama berdinak erditu, baditu 7 alaba. Ama berdinak erditu, baditu 7 alaba, merezi duen moduan, zaindu zazue Araba. Orde aipatu dugu lerroburuetan, ere 700 eta 50 urte bete ditu Artziniegak hiribildu bezala. Artziniega Arabako ipar-mendebaldean kokatuta dago, Aiaraldean, eta muga egiten dugu Burgosekin eta Bizkaiarekin. Berez, 1800 biztalde gara inguru, eta gehien bat Artziniegan kokatuta, Artziniako alde zaharrean, gauden Artziniako alde zaharrean eta inguruetan kokatuta, baina baita ere, hainbat auzo ditu bere inguruan. Artziniegak aurten 750 urte betetzen ditu hiribildu bezala, baina bere historia aurretik dator. Aurkitu ziren arrastoak neolitikoak erretestu delako Kobazuloan, eta gero baita ere Arteko Gure Amako Santutegian aurkitu ziren erromatar garaiko arrastoak, eta ja Erdi Aroan izan zen non Alfontso Amargarrenak jakitunak eman zion Artziniegari, garai hartako Artziniegari herri gutuna eta hiribildu bilakatu zen. Ospatzeko lehendik egin genuena izan zen jendea bildu eta kontseilu bat sortu, ospakizun hau nola bideratu nahi genuen erabakitzeko. Eta azken finean Artziniega kultur eta kirol mugimendu asko daukan herria da, hiribildua da, eta ekintzak atera ziren, eta gehien bat herriak proposatuta herriarentzako. Hasi ginen urte hasieran Santxotena eskultoreak, hemen tailerra daukan eskultoren aparrak egindako 4 eskultura herrian jarriz, herriaren puntu ezberdinetan jarriz,
eta urte osoan mantenduko direnak, baita ere abesbatza, hemen hartzin egan abesbatza bat daukagu, eta zikloa antolatu zuen beste abesbatzekin batera santutegian, adibidez Karpi txirrindularitza martxa, antzineko txirrindularitza martxa antolatu zen, eta baita ere berreskuratu zen 2 urteko paroiaren ondoren, Sarzinia abizena daukan jendearen topaketa mundiala egingo dugu uztailaren 9an, dira ekintza ezberdinak bai kirol, bai kultura arloan, baina gehien bat herrikoiak direnak. Eta etxeko kontuetan, etxekalde taldeko kideekin izandako Lotamendi musika zuzenean saioko aurkezlea. Saioa osoriko duzu dagoeneko ikusgai, 11 puntu esatarian, baina begira onats jarraian laburpena. Digamos que genero asko batuten bizela gure musik estiluen. Melodietan alda egon popa, alda egon post-hardcorra bai edo aldarrizek, gero kantan estrukturetan alda egon hardcorra bai, gitarra melodiko aldi egon, bateri gogorrak, orduen hainbat estilo sartxindi ez gure musik estiluen. Osa, musike oso zabala entzuten du, eta beti izan du hori galderi entzulientzako izan didela, ez gure txako. Beti mobite mengari esapur bete, ez dakitz musike tristetik edo melankolikotik, horti mobiten gariz, bai gitarra akorditatik, melodizetatik, letratatik bai. Disko apurtxu bete eskinite daue salantzieri, eta bakotxa beran pertsonien biaketiri edo. Ez du gure erantzun bete mon, bere bai du gudu horregaz jolastu, eta apurtxu bete garai ezberdine gauzele bizitzen, dano etorten dazku momento gogor bat pasateko sasoi bet edo ez dakitz. Eta diskue horretan oinarritu izan duen gehien bat. Zeran aurre egin horreri eta ze ikuspuntu ezberdintatik aurre egin horreri. Guku dune da jentia segon jo eta zenbat eta zabalago izan gure musiki eta jente gehiago llega bai. Osea, guretzako hori da etorkizune. Festivalak edo areto handiz hauek edo eskara geratuko undergroundien, bai betiokin guguen, azkan ningu hortik. Eta alaxe iritzi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan miruaren egunak uzten ez didanetan abestiarekin agurtuko zaituztegu, horren bestez gustatuko zaizuerakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur zituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro, 11 puntu esatarian ondo izan eta bihar arte. Egunak uzten ez didanetan, lotuta banengo bezala, airea estu, eutxi eta kalderen bila eman dazala. Egun sentian gelditzen zaidan, usain horiaz, azala eutxi ezin dut, egoan odeiak ukitu ala. Une hau bat besterik ez bada, orainetan menez bagaude, nork emango digu geroa, gorpuzterik ez badute. Zeta batzen, gorpuzterik. Bai? Sokak ez banau, estutzen da iraganak, beldurtzen gu.